kulturala. Kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturaren akustiko elkarrizketatu berezi batetara. Gaur 5 urte betetzen dituelako proiektu hau. Eta jakingo duzuenez, azaroan betetzen ditugun urte horietan, urteak betetzen dituen, proiektuak urteak betetzen dituen azaro hilabete hauetan, egiten ditugu normalean izaten diren kontzertu akustikoak, baina bereziagoak. Lehenengo urte hurrenean baxu jole bat izan genuen, Xabier Barrenetxea, bigarrenean Lumi, horrelako talde elektronikoagoa bat, hirugarrenean pandemia izan genuen, eta laugarrenean Bluegrass taldea, Howdy Bluegrass taldea izan genuen, eta pixkat geroz eta arraroago egiten ditugu akustiko hauek, eta behin txustak proposatu zigun, esagutzen dut, ikusi dut, digeridu jole baten bakarkakoa, eta hau super guapo geratuko litzateke Marruma Kulturaletan. Eta hori hitzartu eta aurrera. Beraz, ongi etorriak, besterik gabe, txalo bat eskatuko dizuet gaurko gonbidaturarentzako, Iban Nikolai. Zorionak.
eskerrik asko. Ongi etorri, Iban. Mi esker. Zemuz? Oso ondo. Hemen oso ongi pasatzeko asmoekin, gogoekin. Gutxienez, hemen intimitatean zaude, eta ez dakit inoiz eman dezun horrelako kontzertu intimorik, baina egia da txusta komendatu zigunean horrelako, bazegoela digeridu esaten da, ez da? Digeridu, bai. Bazpadare. Digeridu jole bat, ez nuen imaginatzen hainbeste tramankulo ekarriko zenituzkenik, eta deigarria da, oso visuala da zu jotzen ikustea, eta pozgarria eta polita. Lehen, 5 urte betetzen genituela esan dugu, eta bero, prestatu digu kriston tortilla patata honean dienentzako, beraz zuek gozatzeko eta karamelu batzuk ere bai daude hortikan. Podcastaren bestaldean daudenak, izorrai. Segi. Eta txalo handi bat tortillari, Ya de paso jarri dezakezue aurpegia hor barraren bestaldean egunero dagoen berori. Eta eskerrik asko beti horregoteatik, tio. Zorionak. Bueno, horrelako proiektu bat ezingo litzateke mantendu, jende askoren laguntza eta lanik gabe. Bueno, nola hasi zinen zu nola deskubritu zenuen horrelako instrumentu bat, ze planetaren beste puntati dator, Australiatik, eta orduan nola ezagutu zenuen, eta zer izan zen zuretzako hain deigarri esateko, ni hau ikasi nahi dut, edo jo nahi dut, edo... Bueno, justo, hor, tabernan, Marruma tabernan, oraintxe sartu horretik, imagin batzu zeuden, eta Jamiroquai musika taldeko, musika zegoen hor, justo, eta hemen ikuslego bati esan diot, begira, ni horrekin hasi nintzen digeridua jotzen. Lehenengo aldiz entzun nuen digeridua soinua Jamiroquai diska batian. Jamiroquai lehenengo 8 disketan beti kanta bat edo bi digeriduak sartzen duten, beti. Eta ni geratu nintzen soinu horrekin gustatzen zitzaidan, baina ez nekien nondik antzetorren. Igual ez enekin, sikiera organikoa zen edo elektronikoa zen. Zertzan. Orduan, 17 urte nituela, joan izan nire arrebari bisita bat egitea Londresea, joan ginen taberna batea, eta taberna batean kontzertu bat ikusi genuen, eta tipo batek jotzen zuen olako instrumento bat, eta ostra, gustatzen zaidan instrumentua. Eta soinua. Eta orduan ohartu nintzen australiar kulturaren instrumentua zala, izezko instrumentu bat. Eta, kopla horrekin geratu nintzen, eta 20 urtekin... Ze urte zan hori? Hori, 85 lehenengo aldiz ikusi nuenean. Eta 87an, niko 20 urte egin nituenean, joan nintzen Londresea bizitzea. Han egon du nintzen, selektibidadea bukatuta, esan nun, urte sabatiko, urtea sabatiko. Urte eta piko, sabatiko. Eta han, nire 20. urte betetzean, nire lagun batek eta nire arrebak oparitu zidaten digeridu bat. Ikusi zintuzelako flipatzen grinakin eta gustatzen zitzaidalako, eta hasi nintzen pixkanaka jotzen, garai horietan ez zegoen internet, orduan gero arnasketa zirkularra jotzen ikastera joan nintzen Londresea berriro, 2 urte igaro nituen arnasketa zirkularra ikasteko. Orduan, informazio oso gutxi zegoen, eta holaxe hasi nintzen, eta pixkanaka, bai klaseak, festivalak, honea joan, besteakin ikasi, aborigenekin egondu nintzen ere bai Australian, pixkanaka, ezer planteatu gabe, begira, hau egingo eta bizimodu bezala, suertatu zait, instrumentu hau. Australiakoa kapitulu oso bat eskainiko diogu hemen elkarrizketan, gerora kutziko dugu. Baina irekituzula hor bimeloi, batetik, 85 esan dezu. 85, lehenengo aldiz entzun nuena, 87 lehenengo digeridua oparitu zietena. Eta orain ditut 45 urte, eta 25 urte egin dituta urten, zuek ere bai
Zorionega, ospakizunean zaudete, baina, eta ni ere bai. Baina, esaten zenuna, 95 ez YouTube, orain gaur egun ikusten duzu instrumentu bat, eta zer da hau, eta bilatzen duzu, eta ikusten duzu nola jotzen den, orduan, liburuak edo... Bai, liburuak eta kasetak, Lehenengo musika digeridu izan duzan kaset bat, niri oparutu zidaten bambuzko digeridu bat eta kaset batekin. Eta kaset hori, soinua entzeko, eta gero, zuka atera bertzen nion soinua, baino, zeuden gida batzu, baino ez negoen ez da puntu horretan, ni nire kabuz ikasi nuen, hasieran, eta gero bai sartu nitzala, ikasten, ikasketan, ez? Ni egia da, 2000 eta luzean, bagenuela kuadrian hippie bat, horrelako instrumentuak eta ekartzen zituena, eta timbalak eta horrela, eta hor pixkat ikasi nuela, hori egiten, baina ez dakit, arnasketa zirkularrarena, egia da, teknika, esan dezu, 2 urte tardatu zenula ikasten. Bai, baina ez neukalako ez da informazioa hor gainean, adibidez gaur egun, adibidez internetetikan, segurunik, igual gutxiago, ikasiko nun segituan, ez? Baina garai haietan, nola etzegoen informazioa hor, ritmo natural bat zegoenan, ez? Deskubrimendu bat. Bai, deskubrimendu bat. Instrumentua, hau hemen egiten bai, eta nola sonatuko du. Bai, dena izan duzen improvisazioa hasieran. Eta gaina nik uste instrumento bat jotzeko garaian hori oso garrantzitsua da. Dela, etapa bat, jolasteko, deskubritzeko, nik jartzen nuen musika tekno gaina jartzen nuen DVD batekin, eta CD batekin, eta hasten nintzen gainetikan jotzen digeriduakin. Baina arnasketa zirkularra egin gabe, eta hori instrumento bat jotzeko garaian oso garrantzitsua da. Egotea, etapa hori de deskubrimiento, de jolastu, zuk zureko kabuz, zetik, zuk soinu bat asmatzen baldin badezu, edo zuri ateratzen baldin bazaizu, ematen dizun subidoia da askoz ere handiagoa. Ez, egin behar dezu horrela eta horrela, bale, oso ondo. Ez baino, eske zuk asmatzen baldin badezu, zuk horrekin topo egiten baldin badezu, hori da? Eta hori edoze inambitotan, bai literaturan, bai musikan, bapaten esate dezunean, tipo honek egiten du hau, eta ni egin dut berdina, baina nire kabuz deskubrituta, eta esate dezu, ez dagoelako inorremen ni hori ikusteko, baina zesu, kesu joan, bai. Oso ondo, eta gero, noiz hasi zinen jotzen horrela pixkat irekian ez familiantzako, eta noiz eman zenuen pausua? Nik uste orduntxe hasi nintzen saxofoi klaseak hasi nituen, Banja Luka izeneko taldetxo batekin hor Irunen, eta beraiek esan zidaten, etorri egunen batean jotzea kontzertu batean gurekin, eta digeridua sartzen dezu, eta joan nintzen, eta horrek ateak ireki. Improvisazioa. Bai, improvisazioa, erdi improvisazio, genekien, ez? Nondikan sartu, eta hori, zein tono, edo perkusioarekin ere bai. Eta hori izan duzen ere lehenengo taldea, eta hortik hasi nintzen jotzen pixka bat publikoai begira. Eta zu bakarrik? Eta ni bakarrik, hori agian ja beranduziago, ja agian ez da beste entrenamendu batekin, beste digeridu batzuekin, zerik ez da erresa digeridu bakarkako kontzerto bat egiten, ez? Orduan horregatik antzuk esan dezuna, beste instrumentuak laguntzen dute, lupak laguntzen du ere bai, baina nik hasieran ematen nituen soilik bakarrikan digeridu kontzertuak, bakarrikan digeridua, eta baneukan digeridu bakoitzakin tema bat, eta funtzionatzen zuen oso ondo. Oso ondo. Nere lehenengo diska atera nun 2000 eta laugarren urtean. Digeridu hotxak, Australiatik etorri nintzenean. Eta diska hori atera nun Gaztelupeko hotxekin, zigiluakin. Eta akortzen naiz, pixka zan el boom del digeridu, pixka bat berritasuna eta hori, joaten nitzela tabernetara, eta hori, gaur bezala, baino, lupari gabe, beste zea, eta jendeari asko gustatzen zitzaion, ere bai? Osea, gero gehigarriak dira, beste guztiak.
beste instrumento txiki hau guztiak gehigarriak dira, baino beti esentzia hori da, ez? Instrumentua da, ez? Eta bueno, gaur egun ez da inerresa. Gero, badago urrengoa abesti bat, izena dula Kalea. Aha. Eta ez dakit kaleari erreferentzia egiten zion, inoiz jo duzun kalean, edo... Bai, kalea izan du da nire ibilbideeko atalik garrantzitsuena, ez nuke esango, baino garrantzitsuenetakoa seguro baietz. Zertik kalean jotzeak gogorra da alde batetikan, baino gero badauka beste magia handi bat, ere bai, ez? Jendearekiko dakazun harremana oso estua da, eta gogorra den bezala polita da ere bai, osea daude bi aldea daude, ez? Eta instrumento bat jotzeko ere bai aukera polita da. Orduan, ni hasieratikan jarri nintzen hemen kontxan jotzen, baita ere, gaur egun ja ez duk egingo, baino egiako tunelean hasi nintzen. Hor, txistoraliak enta entzuten nituen, eta hor, ekoarekin... Kriston akustika da, hor. Kriston akustika, hor, bai. Ari nintzen psikologia ikasten, UPV-an, eta gero arratsaldetan joaten nintzen jotzea hor. Eta ni Donostin hasi nintzen jotzen kalean. Eta gaur egun ere bai, batzutan animatzen naiz kalera joatea. Ja, ez leno bezala, bai, beti kombinatu izan dut, kaleko lana, kontzertuekin, klaseekin, zeren, instrumento batetaz bizitzeko, behar dituzu gauza arlo horiek bete, ez da. Eta urrengo kanta joko dudana, kalean jotzen dudan kanta bat. Kalean, nahi gustatzen zaidana kaleko musikarietaz da pixkat ausartzen direla, beraien musika jendeari gerturatzea. Hori da. Zeren gurean bezalako kontzertu batean jendea ona etorri behar du, eta zuek hor ausartak izan marzate kasu horietan, esate dezuena, ez ni musika eramangoet jendearen gana, eta jendea pasatzen dagoenean erosi nahi balen badu diska, gelditu nahi balen badentzutera, gera dadila edo deskubritu dezala. Eta, bira, gure kale izan daitezke gure podcasta jendeari gerturatzen dioguna, eta haber balio digun. Hori da zuen kalea. Venga, oso ondo. Hurrengo abestia, kalea. Kale ba. Zer polita. Gero deskubrituko ditugu. Podcasta entzuten da denentzako bakarrik deskribatuko ditugu. Digeritu ez horrenek.
Eskerrik asko. Eta hor dago arnasketa zirkularra, non soinua ez da nixiltzen, eta arnas hartu behar dezun eta bota batera, eta gero eta basuago, ze pasa, eta gaina ez nuen imaginatzen hainbeste soinu, hainbeste zarata edo melodia atera zitezkenik enbortzati batez. Bueno, enbortzati hau digeridua izena du? Bai, bueno, zer da instrumentua? Australiar, esan bezala, Australiar aborigenen haizezko instrumentua da. Planeta hontako haizezko instrumentorik zaharrena edo zaharrenetakoa naturak egiten duen opari bada. Zeren eta naturak egiten du hau da eukaliptozko enbor bat, barrendikan termitek jaten dute, eta hortikan dator zulo bat. Beraz, ez da provokatutako zulo bat, baizik eta termitek naturalki egiten dutena. Hori da. Orduan, politena da, ez daudela bi digeridu tradizional, edo bi eukaliptozko digeridu berdin sonatzen dutena edo berdinak. Ezin dira imitatu. Ez da bi saxofoil selmer bezala. Orduan, hori da instrumento honen magia. Australiar ipar ekialdetik datorren instrumentua da, punto konkreto batetik, bai? Ez da Australia osoan ezagutzen den instrumentua, gaur egun bai, zer negozio handia dago digeriduekin, baino batez ere heldu da ipar ekialdeko aborigenetatik. Eta han, bere zeremonitan erabiltzen dituzte aborigenek, instrumento bat, bere kulturako instrumento bat bezala. Dantzak egiten dituzte, instrumentoa jotze dute, eta gero erakutsiko dizuet, beste aurrerago, beste instrumento batzuek ere bai jotzen dituztela. Eta arnasketa zirkularraren bidez jotzen den instrumentoa, eta kultura askotan ere bai egoten da. Adibidez, Mexikon dago beste digeridu antzeko bat, baina deitzen da honpak. Eta da ere bai kaktusan hiltzen denean, ateratzen zaio enbor antzeko bat, eta enbor hori zulatu eta barrengoa kentzen diote artifizialki, eta handikan osatzen dute instrumentu berdina, baina beste kultura batean. Afrikan ere bai badaude olako instrumentuak. Baina instrumentu honen ezaugarria da bere grabeak, soinu grabeak. Ez da soinu agudo bat, adibidez askok nahasten dute instrumentu hau Tibeteko trompetekin, eta hori beste teknika bada, honekin ere bai egin daiteke, horrelako soinuak, ez da? Baina instrumentu honen ezaugarria da bere grabetasun hori, ez da? Soinu hau bakarrikan instrumentu honek ateatzen du, ez? Uinak sumatu egiten dira. Bai. Oso instrumento bere barruan reverberazioa eta izango duen instrumento egitako bat. Bai. Askotan gauza ugari egin beharrean bat hau egiten duzu, soinu mantendu bat, eta uin gehiago gaitzen zaizkizu, edo soinu txiki gehiago, sutilagoak, da soinu sutilaren instrumentua da. Pieza bakarrez osatua dago, tradizionalak direnak. Hemen ekarri ditut beste batzuk, beste material askotakoak daude gaur egun, bai bambua, lehen esan dudan bezala, hau PVC-a da, baina ere bai oso ongi sonatzen du. Zer da, lisoa barrutikan? Bai, hauek bai egin daitezkela makina batekin, eta berdintxo sonatzen dute. Esaten duena zen, igual behar zituela bere barruan irregulartasunak edo musika sortzeko. Ez da behar, ez du behar, baina irregulartasun horiek laguntzen dute bere digeriduen pertsonalitate propioa eskuratzea edo mantentzea. Baina egin daitezke PVC-ezko digeriduak, tekazkoak daude, pixkat erabiltzen dira gehiago dekoraziorako eta ez dakit beste material askotakoak egin daitezke, edozein materialetakoak. Hau beste eukaliptozko bat izango litzateke. Lisoagoa.
Tono batean daude kokatuta digeriduak. Aborigenek ez diote tonoari kaso egiten, baino tono batean daude kokatuta. Hau da mi bemol bat, hau da sol bat. Hau da hibrido bat. Hau da PVCz eta egurrez eginako digeridu bat, eta hau oso berezia da, zeren eta melodiak egitea laguntzen duen digeridua da, ja, tromboia bezala. Pieza bakarri, batez ere podcasta entzuten da denentzako, normalean pieza bakarrez osatu dagoela, baina eskuetan dukuzuna dia bitutu bat bestearen barruan egongo balitz bezala. Debaras bat izango bat balitz bezala. Eta suposatzet luzatu ala grabeagoa da luzatua eta txikiagoa agudua. Honek gogoratzen dit Blumans Group badago talde bat urdinez jantzen dienak, eta tutuak jotzen dituztena, baina tutuak luzatu ala eta horrekin erlazionatuta urrengo joko dudan tema egiten da teknika hori, horiek erabiltzen dute PVC-ezko tutuak, nik orain kasu honetan erabiliko dut fibraz eginako beirazko instrumento bat, oso harina da, eta teknika berdina erabiltzen dut, perkusiozko teknika, baino ahoaren bitartez. Entzungo dezu eta esango dezu, bai, sonatzen hau rollo Bluman, ez? Bluman ditzen dira, ez? Bluman Group. Ezagutzen ez dituena, bilatu dezala YouTubeen zatia, espektakuloa dira. Eta gero, bestalde, hori... Mikrofon hartu, favorez. Bai, mota gaur egun toksikoak ez dien, nik egiten ditut batzutan kartoizkoak eta umeentzako eta jolasteko eta toksikoak ez diren materialeetan, egin daitezke digeridua zeren eta oso erresa da egiten da tutu huts bat, gero gainean argizaria jartzen zaio askotan, argizari naturala, pixka bat erosotasuna bilatzeko bokian, eta ja daukazu instrumento bat jolasteko, eta oso erresa eta merke lortu dezakezuna printzipioz. Gero, karo, preziokin hasten baldin bazera, begiratzen dena bezala, ez da, ja eukaliptozko digeridu bat, prezioz asko jotzen da. Gainera, aurreko abestian erabilidezuna, ikusten ez duenentzako oso polita da, zen ahoa trabuko baten antzera dakoa du, ireki egiten zaio ahoa, eta oso polita da, oso organikoa, notatzen da enbor bat dela. Enbor bat, hau da, enbor bat olaik. Eta nik uste hau erosi nuen, hau izan duzan nire bigarren eukaliptozko digeridua erosi nuna. Holandan erosi nuen, denda batean, sartu nintzen dendara, eta zeuden horrelako 100 edo 200. Hola, paretean, hasi zaitez hori probatzen, ez da? Hau izan duzan nire bigarren eukaliptozko digeridua. Nire lehenengo eukaliptozko digeridua erosi nun Londresen. Joan itzanean, arnasketa zirkularra ikastera, 2 urtetara jotzen hasi nitzanetik 2 urtetara, eta erakutsi zidan tipuai galdetu nion. Badago norbait hemen eukaliptozko digeriduak saltzen dituena, eta bai, eman zidan bere helbidea, eta joan itzan bere etxea, eta ez ditzun 8 bat edola. Eta erosinun bat, eukaliptozkoa, eta horrekin erosin du. Eukaliptozkoa, ni ez ditut asko, baina eukaliptozkoak eukiko ditut 15 bat edo. A ver, ze gaur 5 ekarri dituzutan esaten egon, igual beste 5 edo eukiko ditu etxean. Vale, eukaliptozkoak 15. 15 bai euke, eta ez naiz oso frikia. Eta totalean... Ni bezala ikusten dian jendea, igual egun edola izate. Eta totalean zen bakotxa bere soinu desberdina dauka, ez da? Bai. Totalean eukiko ditut neriak 30 edola. Jesus. Eta gero joaten naizenian tailerreak egitea, kartoizkoak edo nik egindakoak edo PVC-ezkoak, hori beste 20 bat edo. Ez dira asko, ez. Bueno, barkatu ez dut bukatu. Eta hau ikusi nuenean, Holandako denda horretan, por cierto, izan duzen nire maestra batan, neska batek erakutsi zidan pila batan, denda horretan, erakutsi zidan gauza interesgarri pila bat, baina erosi nun digeridu hau. Eta, atentzioa ditu zian, zuk esandakoa. Beko kanpaia oso ikusgarria, orduan horrek soinua amplifikatzen du. Bozgoraio batean antzena. Bai. Eta batez ere erosi nun hori, pixka bat, gero ez du sonatzen hola oso ongi, baino ongi sonatzen du, baino beste batzu badaude askoz ere hobeto.
Garbiagoak edo. Bai. Eta hau oso berdintxua dira. Hau da, mi bemol bat, mi bemol batean dago kokatuta, eta hau ere bai, baina entzungo dezue, ze desberdina dian biak. Tono berean egon arren. Vale, luzatu gabe pasako gera. Hasiko gera, vale. Fiverr izena du, zergaitik Fiverr? Fiverr bostetik dator. Bai, nik kantu hontan, bueno, alde batetikan, etortzen zidan lo de fiebre del sábado noche. Bai. Fiverr, pixka bat erritmoa daukate tema honek, eta Fiverr, ere bai, fibra, fibra esan nahi du, baina nik jartzen Fiverr de 5, zatikan, bost soinu desberdin erabiltzen ditut, batez ere, tema hau jotzeko, ez? Azkar esango dut. Lehenengo soinua, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, ahotsa. Eta bosgarrena, scratch antzekoak. Orduan, pixka bat hori dena hartuta, informazio hartuta, Fiverr. Aurrera. Aurrera ikusi,
ikusi, atzera ibili, ez dut ikusi, aurrera ibili, bai dut ikusi, aurrera ikusi, bai dut ibili. Atzera ibili, ez dut ikusi, atzera ibili, ez dut ikusi, aurrera ibili, bai dut ikusi, aurrera ikusi, bai dut ibili, atzera ibili, ez dut ikusi, atzera ibili, ez dut ikusi, aurrera ibili, bai dut ikusi, aurrera ikusi, bai dut ibili, atzera ibili. Jesus. asko. Bueno, nahi badauka bere lana, tutu batetikean soinu desberdinak ateatzea, eta... Birikak ondo. Bai, birikak eta ondo, bai. Oso ondo. Duda daukat, ikusita, hemendik aurretikan ikusita, notatzen da, azkeneko digeridu hau finagoa dala. Bai. Eta ez dakit, zerikusia duen, igual jotzeko, bakit, seguraski gutxiago pixatuko dula, baina ez dakit reverberazio aldetik edo ere bai... Bai, garantzia handia dauka. Bokila fina baldin bada, eta bukaeran ateatzen da, kanpaia pixkata handiago baldin badu, orduan digeriduak lortzen du konikotasun bat. Eta konikotasun hori garrantzitsua da, digeriduan presio ona izateko eta soinu ona izateko. Normalean, konikotasuna lortzen duten instrumentuak dira agudogoak, normalean. Ez beti, zetikan hori da digeriduaren arabera. Baina, bai normalean, konikotasun horrek laguntzen du digeridua jotzeko garaian, soinua erresagoa ateatzeko. Vale, baina materialaren zabalera... Zabalera, claro, noski ere bai oso fina ikusten dalako hemendikan, eta ez dakit ahoarekin bai jokua ematen dizun, edo... Bai, erresagoa da, pixkat digeridoen malgotasuna, mugikortasuna egitea, eukitzea, horrelako material fin batekin. Erresagoa da, egiten dituzun mugimenduak, erresagoa ateratzen ditu, kaptatzen ditu digeridoak, kapa gogor potoloa baldin bada, zabalagoa. Bai, badago aldea. Baina beste... Egurrezko digeriduak beste ezaugarri batzuk ditu, ez? Adibidez harmoniko handiagoak ditu, beste ezaugarri batzuk. Vale. Hori galdera teknikoa izan du da. Ikusi alako, eta improvisatzen jo naiz. Bai, oso ondo. Improvisatu ez duan gauzetako bat zen, musika estilo aldetik ere bai, digeriduak baduela zer esan, eta zu esan zenialako, ontaz galdetu ze, ni ez dakit ezer, baina badagoela musika garaikidea, edo erritmo tradizionalagoak, eta horrela, eta... Bai, horrelako instrumentuak, oso aintzinakoak diren instrumentuak, daukate alde tradizional bat, eta gero beste alde garaikideago bat, ez? Ni adibidez aurra aborigenekin joan itzanean ikastea, alde tradizionala ikasi nuen gehien bat,
beste gero erakutsiko dizuet pixka bat talde tradizionaleri buruz. Eta gero bestalde garaikidea. Ezuk esaten duzun hippiak asko erabiltzen dute, baina ni olako festival askotan ibili naiz, eta batez ere hori, digeridua, perkusioa, dantza, teknoa, trantzea, adiez, horrelako musika, horrelako instrumentoetatik datozte, ez da, eta erritmoak, instrumento honekin, edozein erritmo egin daitezke, edozein erritmo, bai? Indiako erritmoak, Asiako erritmoak, erritmo sudamerikarrak, flamenkoa egin daiteke, estilo desberdinak egin daitezke, instrumento honekin, zegatikan, hau da, berez, perkusiozko instrumento bat, bakarrikan haizearekin, perkusio egiten dugu ahoarekin. Baina, berez, fizikoki haizezko instrumento bat izan arren, praktikoki, perkusiozko instrumento bat da. Orduan, horrekin estilo pila bat, edo estilo guztiak egin ditzazkegu. Hor trivial galdera bat dago, Jendeak asmetuko ez dukeena. Ze interesgarria. Bueno, eta hoxe, digeridu festivaletan, hori ematen da asko, bateria bat, jole bat, eta digeridu bat, eta jende guztia badantzan, hori, estilo garaikidea, ez? Edozein instrumentokin, ahotsarekin, txalapartakin, biolinekin, indiako instrumentoekin, sitar batekin, korarekin, edozein instrumentoerekin nahasi daiteken instrumentua da. Estilo desberdina ditugu. Ni orain, adibidez, murgilduta nabil meditazio munduan. Eta meditazio munduan gozada da, ez da? Torno bat hartu eta horregotea. Eta horrekin oso ongi joaten da instrumentua da. Hortara incitatzen du, Bai trantze, bai drogak, bai relajatzeko musika bezala ere baina hippie mundua oso gertu dago. Bueno, eta mugimendua ere meditazio aktibo bat izan daiteke, ez da? Dantzara joaten geanean meditazio aktibo bat izan daiteke. Azkenean meditaziorako erabiltzen den instrumento bat izan daiteke. Baina horrelako dantzetan musika bat edo beste batekin dantzatu baino da zurekiko eta ez? Zure barruaz asko barneratzen zaituen instrumentua da, bai entzuten duenak, zeratikan, eske instrumento honek dauka ezaugarri bat, eta da ez daukala isiltasunik. Eta orduan isiltasuna oso garrantzitsua da musikan, baina isiltasuna ez badezu lortzen, sartzen zea bukle batean bezala edo trantze bezalako sensazio batean. Orduan horrek asko laguntzen du, gaita bat bezala edo horrelako instrumentuak, ez da? Txusta galdera badauka. Esan, txusta. Zenbat denbora egon zera jotzen dieidu habla gehienez? Osa, segidan. Kronometratuta? Ez dakit, denbora gehien egon zena jotzen, zenbatu jotzen? Adibidez kontzerto bat eta jan bat edo egon naiteke 3 ordu segidan jotzen. Bai, 3 ordu erresesko. Bai. Eta zer da gehien ekatzen zaizuna? Espainiak, birikak, belarriak? Hombre, nekagarria da, haizezko instrumento guztiak, batez ere oso nekagarria dira. Baina, honek dauka gauza bat, eta da, haizea hartzen denbora guztian. Orduan energia askotan ez da galtzen baizik eta berritu egiten da. Askotan bai eukik dute sensazioa, kalera joan naizenean jotzera, edo kontzerto bat, eta joan hasi eta etxo polbo, edo kriston gripeakin, eta kontzertoa egin, eta ja dena pasa zait. Eta energia mugitu da, berritu da, eta askoz ere nire energia berritu egiten da. Orduan, entzuten duenarentzat, trantzean sartzeko aukera da, eta jotzen duenarentzat, indar berritzeko aukera zera. Ari geha, oxigenatzen denbora guztian, hasieran mareatu egiten da bat, hori da, jotzerako garaian, marea normala da, hiperoxigenazioa, baina gero hitzen zeanean, indar beritu egiten zaizu. Eta, karo, nekagarria da, 2 ordu jotzen baldin badezu, nekatzen zea, baina
baino da dena bezala, truko hartu eta... Ba, esan dezu gripea, baina ea energiaz betetzen gaituzun, zati nire hau txaz notatuko duzue, ni gaur nabilela pixkatola, hola, beraz, nahezun energia guztia. Bueno, zoizea, sendatzen zure hau txaz, zure elkarrizketakin. Bueno, urrengo abestia pasako gea? Venga, bota, vale. Ametxen garaia gehi tornado, bi abesti joko dituzu segidan. Ba, ez dakit zerbait kontatu nahi belmazu abestien inguruan. Bai, bueno, Tornado izan duzan Australiatik etorri nintzenean Digeri Duotxak disko hortako kanto bat, eta ametxen garaia ba, pixka bat erreferientzia egiten du Australiara aborigenei, beraiek bizidia errealitate paralelo batean, Dream Time deitzen dutena, ametxen garaia. Eta hemen bizi dira, baina da errealitate paralelo bat. Ez da, ekita askotan ez daki sensazio hori daukazuen, batzutan lo hartzen dugunean, eta esnatzen garenean, dia bi errealitate paralelo, ez? Ba, beraientzat zerbait horrelakoa izango litzateke. Eta ezaugarria da, jotzen dudala, instrumento melodikoakin. Vale? Eta Tornado, Digeri Duotxak egindako disko horretan duela 20 urte, hor egin nuen tema bat, eta, bueno, eta hoxe ekarri nahi nuen, honea. Vale? Venga, aurrera.
Ze pena ez ditugula jarri 2 mikro hemen gelaren atzekaldean estereoan grabatzeko, ze digeridua mugitzen zenun bakoitzean notatzen zen akustikak egiten duela gelan lan bat, eta iristen zaizula alde batetik, bestetik, hori ez da notatzen beste kontzertu akustiko batzutan, eta hau estereoan izango litzateke la leche. Bai. Efektua sartuko. Efekto estereo. Oso ondo. Jarri mikrofono aurrerantz. Bai. Zure hori. Bai, Bueno, egia esan, sala honek soinu polita dukala. dale nego aldia esaten digutena. Bai. Neri gustatu zait, bai, dauka rever bat, bai. Igual natural, bai. grabeak Gustatzen potentziatzen zait, ditu. bai. Bueno, papostaria. Kolaborazioetan sartuko bera. Zeren zure webgunean behiratuta, kriston kolaborazio pila egin dituzula ikusi dugu. Eta... Hombre, 25 urtetan ez baitut kolaborazioak egin, ba... Bai, baina, zea maiz, edo... Osea, ez dakit izena duten, gero daude beste talde batzu, baina bai, desoreka, zea maiz, horrelako taldeekin kolaborazioak egin dituzula. Ez dakit izen bat egin duzun, edo nola hasten diren kolaborazio hauek. Beraiek behar dute digeridu jobre bat, edo ikusten zaituztete eta esate, ostia, horrelako soinu bat gure musika. Bai, hori, zuk esan dezuna. Osea, zure kontzertu baten ikusi eta, ostia, gu sartu nahi dugu. Hombre, nik eukidete sortea edo zoritxarra, beste alde batetik ikusita, ba hemen Euskal Herrian bakarra naizela profesionalki honetaz mugitu naizena, edo digeriduari pixkat izena eman diona. Ez orduan, bueno, ez dago jende asko egia esan, ez? Ba, Europa mailan daula ibiltzen geanak, ba, pixkat instrumentuakin, ez? Baina Europa mailan, ba, bai, festivaletan eta ibili naiz da kontzertuak ematen eta jotzen, eta hemen Euskal Herrian, ba, bai, egon duzan boom antzeko bat, digeridoakin, eta hori hasi zirela egunkariak deitzen, irratiak, diskarekin batera, eta bueno, ze instrumento berezia, eta Ibanek ekarri du instrumentua Euskal Herrira, ez baino pixkat ezagutarazi duena, bagian bai, ez da? Eta, bai, zeuden taldeak, nahi zutela instrumento honen soinua eranstea, eta askok deitzen zuten, eta egiten genuen kolaborazioak, Xabi San Sebastianekin, bueno, lehenengo Banja Lukarekin hasi nintzen, taldean, gero Xabi San Sebastianekin, hemen Donostiko... Victoria Eugenian? Victoria Eugenian egin genuen Xabi San Sebastianekin, ere bat. Egin genuen, ere bai, kolaboratu nuen Luis Camino, izeneko perkusiolari batekin, aterazun diska bat, kriston musikari oso honekin, Iñaki Salvador, Carlos Jiménez, Javier Area, Richie Salaberria, bueno, kriston musikari, Mikel Laboakin, hemen ibili dian musikariek ezagunetakoak, ez? Eta... Zori horreko dazu, zeren Euskal Herrian musikaz bizi diren gutxi daude, eta hain instrumentu bereziarekin zure bizitza aurrera, osea, bizi modua bihurtu izana ikaragarria da. Osea, esan zenianean ontaz bizitzina, irakasle, eta gauza ezberdinak egiten, baina beti digeriduaren inguruan, eta... Azken finean hori edonorrek egin dezakegu, zatikan, baldin badukagu afizioa zerbaitetan edo pasioa, azkenean horrek eramaten gaitu gure bizimodua... saiatzea horretaz bizitzea, ez da? Bueno, ez da, ezinezkoa ez da, ezinezkoa ez da. Orduan, hori, zuk esan bezala, zea maizekin, ere bai, kontzertu politiak egin genitun, diska beraiek intzuten, diska batean kolaboratu nun, eta han, Bilboko kafean tzokian, jo genuen, Bilboko festetan, ere bai, desorekakin hemen beste talde batekin, kolaborazio asko, adibidez Brigantia izeneko folk talde batekin joan ginean Nikaraguara, 13 musikari, jiratxo bat egitea, Nikaraguan egon du ninan, folk rock musika batian, eta hor ere bai, instrumento pila basartzen genitu, txalaparta, digeridua, bajua, gaita, txirula, kahotxa, gitarra, biolina, folk rock, ez? Gira garestia balin bada 13rekin jutea. Izan zen, egin genuen hori.
Bai. Gero gauza bat ikusi bana, orain gogoratu naizena. Zure webgunean, digeriduaz gain, Bai. digi erabiltzen dezu horrela zuen artean. Digeridu azkenian ez da hitz eroso bat, jendia, eta digeridu ez da erresa esaten. Orduan digi, erresago, ez? Hobeto. Digeridu edo euriaridu edo holako gauzak erabiletezke. Baina pixkat digeridu izena dator onomatopeikoki, entzuten zutenean soinua, instrumentuaren soinua, didgeridoo, ingelesezko hitz bat da. Hori ematen du, kanguruak ikusi zituztenean, eta hori zer da galdetu zietenean, leyenda bat dago hortan, kanguru esaten omen da, dala, ez zaitut ulertzen, olako zerbait. Kangaru, olako zerbait. Eta orduan kanguro, uste zuten kanguro ditzen zietela animali hoiei. Horren leyenda dago, igual ez urra da, izan daiteke. Australia. Hala ere, instrumento honen tradiziozko izena da jiraki, beste izen baduka. Tradizionazki, eta digeridu da, munduan zehar erabili den, zabaldu den, baino, izen asko dituen instrumentua da. Jiraki, mago, bambu, hasierako digeriduak bambuzkoa gomentzian, eta gero eukaliptoakin berdin egin zuten. Vale, kolaborazioz gain ikusi dut beste hainbat proiektutan sartuta zaudela, eta denak dute izena raro bat. Ez dago proiektuen izen bat esaten da, etxeko musika, ez. Dena dira, ez dakit, izen australiarrak, edo izen, ez dakit, atzerritarrak. Ez dakit, hori webunean ikusi duan proiektu ezberdinetan sartuta zaudela, edo sartuta egon zinela, eta izen guztiak dira, izenak ez izen propioak, baizik eta proiektuen izenak. Izan diteke, egon ginen Acoustic Gloriousekin, Acoustic Glorious taldeakin, egon ginen kora jotzaile batekin, kora da Afrikako arparik zaharrena, edo planeta hontako arparik zaharrena, kora jotzen zuen, enekorakin, gero Antonio Lizanakin jotzen dula saxofoia, eta hirukotean Acoustic Gloriousen egon ginen duela 10 urte, 12 urte diska bat atera nun, nire 5. diska izan duzan, zerik badaukat hori 7 diska ditut poltsikuan, eta hori izan duzan nire 5. diska. Orduan, Acoustic Gloriousen hirukotearen izena, adibidez hori jartzen genuen. Eta bueno, eta kolaborazio askoekin, hori diska hori adibidez, kolaborazio asko sartu nituen, Oscar gitarra flamenkoakin, gero Rizumik da Portugalko beatbox lari bat, beatboxa da, hau perkusioa egiten du dena, eta horrelako hainbat eta kolaborazio egindako diska da hori, ez? Eta gero taldeekin hori oso politia izan du da, estilo guztitan, kaina, reggae, folk, rock, asko mugitu zera. Bai, asko, nire ritmoan, nik niretzako nire bizitza ritmoa nahiko geldoa da, baino mugitu naiz, musikarien artean eta mugitzen jarraitzen dut. Garai haietako hijituak bezala. Bai, hori da. Horrengo abestiaren izena omen da. Zigana. Hau da, hemen ikusiko dugun azkeneko diskako, organikako, pixka bat entzuten ari zeaten temak eta luparekin eta horrela, azkeneko diska atera nun, eta zigana esan nahi du hijitoa italiarraz. Eta hau da, tema bat jotzen dudala por bulerias, izango da, buleriako erritmo batean, flamenkoko buleriako erritmo batean, baino digeriduakin. Ez dura ezer ikusirik baizik eta erritmoa hori dala. Erritmo konkretua da. Aurrera nahi dezuna. Vale.
bi, hiru. Bueno, hijitu, zigana zan abestia, eta zuk ere hijituen antzera bidaia bat egin zenuen 2003an, Australiara. Eta, esan nola joan zinen, eta zertara. Oinez ez nintzen joan. Nora. Esate, bakidalako eukalipto baso batetara. Eta... Bai, ni printzipioz joan nintzen han beraiek antolatzen, aborigenek antolatzen zuten festival batea, Garma deitzen zana, berez astebeteko festivala zen. Eta lau hegazkin hartuta, arreainoa iritsi nintzen, baso batea, bakarrikan denda bat, kanpizko denda bat naukan, motxila ez naukan nerekin, zatik galdu egin zuten motxila, ondo nintzen bi edo 3 egun motxilai gabe, eta baina hor sartu nintzen dendan, eta lehenengo gauza 28 hegazkinean egon ondoren, lehenengo gauza egin genuna izan duzan, digeriduak moztea joan, basora. Egitea. Orduan, joan ginean, eta hor egon nintzen aborigenekin lehenengo aste bat, Garma festival horretan, ikasten, baztakit, hemen Paco de Lucía zen bezala gitarrarekin, hango aborigen ospetsuenekin edo ikastea, edo ez dira ospetsuak baizik, eta instrumento honen guardiaiak esaten dira, guardianes del jiraki. Eta beraiekin egon nintzen era tradizionala ikasten. Beraiek jotzeko era da oso perkutiboa, erabiltzen duten hauan mingainarekin erabiltzen dituzte fraseak, badiez drello, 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 eta hori izango litzateke tradizioan jotzen diren esaldiak, ez da? Instrumento konkreto batekin, honekin, hau da jiraki, eta ere bai oso fina da, oso fina da hemen puntan, noiko agudoak sonatzen dute, eta hau da instrumento tradizionala, jiraki, deitzen dena. Jotzen da honekin, hauek dira bilma. Hau da, zango izateke, Bilma deitzen dira. Bi egur zati txalaparta... Hauek dira klabeak. Utxik daude barrutik edo? Ez, hau da eukaliptoa. Han, Australian daude, igual, 200 eukaliptotik mota desberdin, 200etik gora. Hau da, ironwood deitzen den. Haunek ez du flotatzen, da oso dentsua da. Ikusten dute ze soinu daukan, bai? Hau dira klabeak bezala, baina Australiako klabeak izaten dira puntadunak, bukatzen dute, bat pixka bat bestea baino handiagoa da, historio bat daukate ere bai, bata da ama, bestea semea. Bilma deitzen da, eta hau da planeta hontako instrumentorik lehenengo musika instrumentoa. Bi egur lurretik hartu eta kolpatzea. Musika. Hau izango letzateke. Hau da tradizioan lehenengo instrumentoa. Eta digeridua da, edo jirakia da, laguntzaile bezala erabiltzen den instrumentua. Eta, antxe ondu nintzen, umeek aborigenak asko lagundu zidaten, jotzen, ni joan nintzen PVC-ezko tutu batekin,
tubo batekin, eta bueno, beraiekan jotzen kriston eukaliptozko digeridu honak, eta hoxe, oso ongi sonatzen zuten ez, baina niri eskutatik kentzen zidaten PVC-ezko digeridua. Eta, bueno, oso esperientzi politia izan du zan. Jaialdi handi bada hori? Bai, han izateko bai. Igual poblazio erdia aborigena eta beste poblazio erdia txuriak eta gero mundu osoko biztanleria ere bai, ez? Zenba pertsona gutxi gora, bera? Igual 800.000 persona dola. Ostras. Bai, han izateko asko da. Eta, bueno, jakin nuenean bidaia hori egin zenuela, sortzen zait galdera bat, badakigu zer pasadien beste lurralde batzutan aborigenekin, Ameriketako indioekin eta bar, eta ezakit ze situaziotan bizi diren australiarrak, bueno, jakin da, orain dela 200-300 urte kriston sarraskiak bizi izan zituztela, James Cook ustet, horrelako pirata esan behar nuen, baina, bueno, kapitainek bertako biztanlegoa bere 800.000 suposatzen da ziela gutxi gora bera 30.000 utzi zituzten. Bai. Ez ziren pertsona konsideratzen, konsideratzen ziren animaliak, eta bueno, kriston sarraskiak kontatzen zituzten hor, eta gaur egun ez dakit situaziotan dauden edo. Denetari dago, badaude aborigenak integratu dianak sisteman eta oso jakituna dira eta ikasten dute, eta gero badaude nomadismoa ere badagoa indikan, badaude beste punta batean sistema sartu direnak, horiek ondo. Gero beste punta batean nomadismoa eta indikan beraien tradizioak, baina nik uste nire sensazioa da han egon nintzanean behintzat, nahiko sistemataz aparte daudela. Osea, gero alkoholismoa eta hori ere bai asko afektatzen zaie hori dana, bai ez? Baina bai daukate punto bat harremana naturarekin oso ondia eta sistemaren nahiko pasatzen dutela, nik sensazio hori eukinunan egon nintzanean. Bai. Vale, bueno, ezakit bertako bizitzaz edo bidaiaz gehiago kontatu nahi dezun, zera bidaiaren erdia pasatzen nuela aborigenekin eta gero experimentatzen edo bidea. Bai, hori da, hilabete batan aborigenekin egon denitzan, pixka bat joaten ginean edo arrantzaitea edo pixka bat beraien bizimodua hola ikusten nola egiten zituzten, digeriduak, semetzat hartu ninduten batzuk, baina han egiten dute normalian zu joaten baldin bazera, beraiek zu kokatzeko era bada, ez? Semetzat hartzen bazaituzte, orduan badakizute izen bat jartze dizute, eta, badakite zu nondikan zabiltzan eta zeinekin egon zaitezkeen, eta zeinekin eskondu zaitezkeen, eta, beraientzata kontrolantzeko bat, ez da? Beraiek zu pixkat kontrolpean edukitzeko edo era bat, baina niri kriston ilusio egin zian, zein zan zure izena? Zure izena? Bangadi. Ta ez dezu egingo abesti bat Bangadiren inguruan diskaren hombre, nik ez detola tradizioa asko jotzen, baina gustatzen zait noizpeinka soinu hori lortzea, ez? Tradizio irakiarekin tradiziozko soinu hori jotzea gustatzen zait. Eta hori teknika hori erabiliz, ez? Drello, drello, tup, drello, tipe, drello. Hori litzateke tradizionala dana. Hori izango litzateke tradizionala. Dela abestuta. Ez daukate solfeorikan, ez daukate ezer idatzita, baizik eta tradizio orala da. Orduan bere hizkuntzarekin horrelako esaldiak egiten dituzte. Eta da jarraian joko dezuna. Pieza tradizionala. Bai, pixka tradizionala joko dut. Oain, esan behar dut, ez dakala zerikusirik beraiek jotzen dutenakin. Beraien hizkuntza jakin behar da, hori mamatu egin behar da. Baina, pixka bat horrea joango gara. Atzerritar guztiak beste hizkuntza bat ikastean ezin dugu ondo ikasi, orduan. Hori da.
Eta hori bai, baina bai errespetu handiz eta sentimendu handiarekin. Hau adibidez, nire amak, aborigen amak egindako girakia zan, han eukinun joan izan aborigen batena eta egiten ari zan digeridua eta erosi egin nion digeridua eta saldu egin ninduen eta saltzeko garaian etorri zen beste pertsona bat esaten ez, baina neri saldu dit lehenengo. Ez, nik oraintxe erosi diot. Ja, baina eskin joan ez dirua bila eta bitartean, baina, orduan, emakumea oso gaizki sentitu zen, eta besteari saldu zion, baina santzian. Bueno, baina zu geratu zaitezke hemen nere etxean 4 egun? Eta ni bai. Zuk geratu eta nik ingo dizkizut digeri bat ez 4 egingo dizkizut, prezio berdinean, eta batzuk saltzeko, eta besteak zu geratzeko. Orduan, astebete geratu nintzen hoiekin, eta hoiek adoptatu ninduten bere semekotzat bezala. Eta izan, wow. Eta hau da, haietako bat, hau esan zian saltzeko, eta soinu aldetik gehien gustatzen zaien instrumentua da, eta noski ez dudala salduko giraki hau. Berak margotutako, hau izango litzateke pixkat beraien margoa, puntillismoa ere bai erabiltzen dute asko. Horrelako, hau da imitazio bat, baina hango margoak asko saltzen dira, asko kotizatzen dira, batez ere digeridua baino gehiago margoak kotizatzen dira, ez? Hau oso simplea da, baina daukat beste bat bolgerra batekin, txori batekin, bolgerra bat, eta bueno, horrelako marrazkiak egiten dituzte, horrelako puntoekin, ez da? Simboloekin, mitoekin, beraien animaliak, kangurua, bueno, hau imitazioa da, baina gonbidatzen zaituztet aborigen kulturan eta pixka bat sartzea eta hoxe, ikustea oso ongi lan egiten dute. Bueno, pieza tradizionala, segidan.
Leheno, abisatzea astu zaigun gauza bat dator orain. Zozketa dator. 2 diska zozketatuko ditugu, Ibanen pare bat diska, baina ez diatoakoak. Zozketa bat egingo dugu, eta tokatzen zaien biei, galdera bat egin beharko diote Ibani. Beraz, jun pentsatzen, ze dagoen tasa da. Beiratu zuen sarreretan, favorez. Esango dut? Bai. Ba, lehenengoa, begira zenbaki polita, 13. 13 bat eta 3. Venga, ba. Aupa, gaixo. Torri. Bueno, izena? Jon. Apa Jon, gaixo. Eta Ibanentzako galdera? Ba, zenbatua dazkazu zenbat soinu ezberdin inditzazkezu hauekin? Hauekin bakarrik? Bai, osea, instrumentuakin batea. Zenbatuak ez naiz oso zenbalaria. Ez dakit ez da zenbat dileridu ditudan, ez dakit zenbat urte ditudan, ez. Baina pila badaude eta aukerak ez dira bukatzen. Zergatik azkenean digeridua da instrumentua gu gara eta digeridua da amplifikagailu bat. Eta guk ateratzen ditugun soinuak dira ezberdinak beste pertsona batekiko eta aukerak bukaezinak dira. Nigo 25 urte daramat digeriduakin eta beti ateratzen dira soinu berriak. Vale? Eskerrik asko, diskoa. Aba. Eta bigarren zenbakia? Bigarren zenbakia 17. 17, bat eta 7. Hola! Aupa! A ber, izena? Mikel. Apa Mikel. Eta Ibanentzako galdera? Kaixo, Iban. Kaixo, Mikel. Bueno, ni esan gaudet, vale? Venga, vale. Vale. Hauekin. Grabatzen ari gara. Bueno, Iván, yo te quería preguntar cómo... Bueno, has dicho que llevas 25 años tocando y tal. Sí. ¿Cómo te llamó este instrumento? O sea, ¿qué hubo que, digamos, que te llamara o que... Muy buena pregunta. ¿Has traído a él? ¿Con qué edad o qué circunstancias? O porque tampoco era un instrumento muy conocido en aquella época, ¿no? No. Entonces, no sé. De hecho, apenas casi llegaban influencias, ¿no? Sí. Entonces, ¿cómo... Sí, fue algo... sí, como una llamada, como una especie de... Algo me tocó el sonido. Algo me tocó el sonido. Yo creo que es un sonido muy ancestral que te lleva muy para adentro, ¿no? Total. Sobre todo, pues... es un... cuando estamos en... bueno, erderaz egingo dut edo... Bai? Bueno, euskaraz, sobeto. Sí, bai, ondo da, Euskeraz. Bueno, da instrumento bat, gu aurdun gaudenean, umeak fetoan gaudenean, amatxoren tripan gaudenean, horrelako soinuak entzuten ditugu. Zeren amaren trakea eta dena, zuloa digeridua da. Eta airigera konektatzen vibrazioarekin, soinuekin, eta da digeridu bat izango baliz bezala. Orduan, alde horretatik izan daiteke gu primarioki asko konektatzen gaituen soinua da. Eta niri horrek erakarri ninduen. Oso soinu organikoa, oso soinu sarkorra, eta ez dakit. Alde batetikan hori, soinuak asko erakarri ninduen, Ni gainera oso lurrekoa naiz, da sonido tierra, Eta beste alde batetikan, nik uste nire agian beste bizitza batzutan handaukadela zerbait daukat. Edo famili bat, edo hor lotura bat dago nerekin, Australiarekin, eta horrelako soinuarekin lotura bat dago. Ez da kasualidadea niri gustatzea, eta ni gainea ez naiz oso nire lehenengo instrumentua izan duzan. Inoiz ez naiz jarri, instrumentua joko dut, baina honekin oso erresa izan dudana. Jotzeko garaia, gero, no seke, hombre, praktika asko, ez da? Baina ere bai gustoa, ez? Eta hor dago konexio bat, nerekin, lehenengo, nire gorputzarekin,
nire soinu organikoarekin, naturako soinu organikoarekin, eta beste alde batetikan, Australiako kulturarekin. Eta nik hori egiten dut, pixka bat pentsamendu hori, bai? Inkonstiente, zerbait inkonstientea, ez da? Zerbait, que se escapa de la razón, ez? Zuri, galdera politiagatik, bai? Eta Australian ezagutu zen. Ez, ezagutu nuen Londresen, lehenengotik ikusi nuena, izan duzen Londresen, taberna batean, kontzerto batean, eta esan nuen, hori da gustatzen zaidan soinua, ez? Ez nekien ze instrumento zan, eta ez. Eta egon nintzen nire kabuz jotzen eta ikasten, hasi nintzen Didgeridoo festivaletan eta mundiluan sartzen, eta 4-5 urtera nila jotzen nuen ondo, joiten nuen arnasketa zirkular, nire ritmoak, eta 5 urtetara, 6 urtetara joan nintzen ja Australiara modu tradizionala ikastea. Baina hau da, hori, instrumentu guztiak bezala, inoiz ez dezu bukatzen jotzeaz, eta da... Mi esker. Iaia bukaerara iritsi gera. Demagun, hau norbaitek podcastez edo entzun zaituela, ikusi zaituela, flipatu egin diola, non jarraitu zaitzake, non entzun zure musika, non, ezakit, Facebooka, Bandcampa? Bai, daukat Bandcamp bat, Iban Nikolai, Iban Nikolai bi enekin eta K euskeraz, K de kilo gerekin, I latinarekin, eta gero bestela daukat nere web orrialdea Iban Nikolai, baino da zerekin eta Y-garekin idazten dut. Osea, da, bai, bizitza horrela da. Batzuta, eta hori. Denbora ez larri gabiltzalako, bestela sartuko ginen bezura bizena nondi dator. Eta bestela Facebooken, Iban Nikolai, eta hoxe, Facebooken, edo jartzen badezute Googleen Iban Nikolai, baterako da nere web orrialdea, eta hoxe, eta bueno, bukatu nahi nun, Txoin. Gure sareak ero esan barko ditugu. Agurtu aurretik, musikaz bukatuko dugulako. Bueno, eskerrik asko onaino iritsi diren guztientzako, bai podcastaren bestaldean daudenei, bai ona gerturatu zaretenei. 5 urte, abertzen bat gehiago gotatzen ditugun. Ez da, xamurra, ez da ere, pandemia bat bitarten, eta... hor daukezue tortilla, hor dauzkezue gominola batzuk, gozatu, orain pote bat hartuko dugu, ez dakit, pixkat. Eta non entzun ditzazkezue gure podcastak eta, segurazki podcastaren bestaldean zaudetenak, beko informazio taulan aurkituko dituzu esteka guztiak, baina hemen gerturatu zaretenei, gure podcastak entzun daitezke iaia plataforma guztitan, Spotify, iVoox, Apple Podcast, Google Podcast eta bar, eta duela urte bat hasi ginela, duela urte eta erdila, bideoz ere grabatzen, beraz YouTubeen ere bai, aurkitu dezakezue Marruma Kulturalak, eta gozatu, entzun, iaia 100 kapitulu dauzkagu hor, eta, besterik gabe eskerrik asko Iban, eta zuri utziko dizut agurtzen, eta paso ematen azkeneko abestiari. Barkatu. Iaia aztu egiten zait. Iaia, 80 programan ondoren iaia aztu behar nuen agurtzen gure txusta ondalako hau dena grabatzen, eta gero editatuko duena, eta mesedez txalo bero bat. Eta berak proposatu zuelako ere bai, Iban gaur honea ekartzea. Bero, leno ezagutu dezuena, tortilla eginduna eta beti barraren atzean dagoena. Eskerrik asko, Bero! Eskerrik asko, Bero! Eskerrik asko, txusta! Ni Makoki... Eskerrik asko, Makoki! Bidea editatuko duena, gaur izlari lanetan iaia, ze estarria hola daukat, eta nola ez, eskerrik asko zuri gaur hona etortzeagatik, eta erakustaldi hau emateagatik hainbat informaziorekin eta bar. Eskerrik asko. Eskerrik asko, benetan, konbidapenagatik, oso gustora egondu naiz, igande arratsalde politia pasa dugu. Eta, bukatzeko,
bueno, azken aldian nago egiten meditazioak, hori da beste instrumentuaren beste alde bat, meditazioak, hain ongi datorkigun gaur egun gorputzari eta arimari ikuspuntua, garrantzia ematea, orduan hori, meditaziozko kontzertuak oso garrantzitsuak iruditzen zaizkit gaur egun egiteko gure buruarekin ondo egoteko tresna bat izango balira bezala, bai? Eta horrelako soinu batekin bukatuko dut, bale? Eskerrik asko etortzegatik. Biratzen zaituztet, nola ezue begirak itxi edo irekiekin, baina bai, zuen arnazketarekin bat egitea, eta sentitzea nola sartzen den arnazketa, zuen gorputzera, eta nola ateratzen den. Zabat horregon, arnazketa sentitzen, gorputzarekin bat egiten.
Barruna kulturala.